Bai, berme sistema parte hartzaile bat da elikagaien ziurtagiri bat, baina ez da nola nahiko ziurtagiri bat. Hau da, erreglamendutik datozen ekologikoko ziurtagiriak dituzten irizpideak baino esparru gehiago hartzen ditu. Hau da, ekoizpen ekologikotik haratago doazen beste atal batzuk ere kontutan hartzen ditu, bai? Atal sozioekonomikoak, alegia. Orduan, beraien irizpidetan sartzen dute salmenta eredua, sartzen dute jardueraren dimentsioa zenbatekoa dan, hau da, ez dugula nahi baserriak edo etxaldeak intensiboak izatea, baizik eta giza neurrikoak. Orduan baditu, ezaugarri horiek egiten dituna, interesgarri eta berezi, ez? Beste ezaugarri batzuen artean badauzka, parte hartzailea dela, ez? Berme sistema parte hartzaile bat herritarrek eta ekoizleek elkarlanean osatzen dute, beraiek definitzen dute eta beraiek jartzen dute funtzionamenduan. Orduan, konfiantzan oinarritutako sistema bada, eta benetan gobernantza horizontala implementatzen den sistema bada, eta igual amaitzeko beste gakoetako bat ikusten dena garrantzitsua dena da jakintzaren sortzea eta elkartrukatzea, ez? Parte hartzen dutenen artean. Euskal Herrian EH kolektibo elkartea dago, EH kolektiboa 7 probintziak hartzen dituen elkarte bada, herritarrak eta ekoizleak elkarlanean aritzen direnak, eta bertan EH-ko BSPA garatu dute. Bai? Momentu honetan, EH kolektibo elkartean daude 100 etxalde edo baserri edo ekoizle, eta 70 herritar, bazkide direna. Orduan, 170 bazkide orotara. Ari direnak, agroekologiaren bidean, berme sistema parte hartzaile hau aurrera eramaten. Bai, hasieran komentatu ditudan ezaugarriak kontutan hartzen baditugu, parte hartzea, konfiantza, gobernantza horizontala, ez dela bakarrik organikoa, ekologikoa ere, baina ez da hortik beste arlo sozioekonomiko batzuk ere hartzen dituela, ez, aipatu dugu. Kasu horretan, ikusten dugu tresna ezin hobea dela agroekologiaren bidea uztartzeko. Justo gaur irratian entzun dut, nola barriro be 60 akademiko, nazioarteko akademiko ikertzaile adituk esan dute, nahi baldin badugu Parisko akordiora heldu eta 1,5 gradu hori, muga hori espasatzea behar dugula aldatu. Egin baduguna da sistema irauli, eta sistema iraultzeko bidetako bat da agroekologia landu behar dela, eta agroekologiaren bidea lantzeko berme sistema parte hartzaileak dire tresna egokia, horregaitik dira garrantzitsuak eta behar ditugula.